Kaixo, Leire Cano naiz, trebakuntza eta bidelaguntza lanetan nabil, eta azaroak 7 eta 12an Haurtzaron izango naiz, arauak eta mugen gaia lantzeko. Gai hau lantzea oso garrantzitsua da, haur eta gurasoen arteko harreman hortan botere harremanak suertatzen direlako, eta horrek haurraren autoestimuan, zuzeneko, autoestimu horren garapenean zuzeneko harremana duelako. Baita ere gero beraiek erreplikatuko dute, jaso dutena. Orduan, asertitatez eta tinkotasunez jarduten bazarete, beraiek ere berdina, egin ahal izango dute. Egoera asko bizitzen dituzue, ez? Batzutan oheratzeak, bestetan, goizak, bestetan pantailen kudeaketa edo pantailak egiten dituzuenean ze liskar sortzen dian, gatazkak, anai-arreben arteko gatazkak, gero ja D B H-en, mugikorraren erabilera eta hor, izugarrizko komeriak izan dituzue, ez? Ordutegiak, etxeko ardurak edo etxerako lanen kontuak, ez? Jakin nahiko genuke zein egoera zehatz bizitzen dituzuen, ze behar dauzkazuen eta horiek adieraztea gero tailer horietan lantzeko. Azkenik, komentatzea badakigula gurasoak oso okupatuak zaudetela eta holako gauzetara batzutan etortzea kostatzen duela, baina garrantzitsua dela, trebatzea, jartzea, praktikatzea, eta gainera hori bueltan etortzen zaizue gero, eta aldaketak, aplikatzen dituzuenean gero etxeko giroa hobetzen da, eta komunitate bezala ere, bueltan datorkigu guztioi, ez? Beraz, animatzen zaituztegu parte hartzea eta, treba gaitezen elkarrekin.